Hor ikusten duzien taldia hasi da dila bizpa bi urte. Bi urte egin dutu Marijo Tornariek ilan eta aurten enek ilan dia. Eta agitzen da Marijok ordezkatzen aiala, hor ikusten duzien bezala Marijok du taldia hartu. Ostialin duzu. Oin, berren duzu. Zer da zuela eta nun egiten duzu lana? Idazkaria naiz Ados, eta nun duan mankatu da, match batetan mankatu da, errandeit egin diala le grand écart, ekografi bat igan behar du. Ez dakit. Amini bat txanku, mena... Enetako zailtasun handiena nik eranen nuke jadanik bi badiela. Lehena da hausartzia, ikastean hausartzia eran nahi du ordin hun hartzen dugula ez dakigula, eta hoi importanta da. Bena bestalde, gaitzena da ene ustez, euskak ez dira bate harreman julianik beste hizkuntzekin, espainola, frantzela edo inglesenekin ez du deus ikustekoek. Oin gaiz da geho utzulpen mailan, usu maila paletan utzulpenak egiten behitutugu, gu ikasin frantzesaekin. Oin hoi gaiz da, ez tia bate behar oinharriak baliatzen, oin frantzesaekin konparaketa hoien egitea ez da aiza, eta oin zailtasunak sortzen dut. Ikusteko zer dien? Nez tala eta... Zulaik duzu... Duzu mota bat. Ordin, zertako hausarta izan behar da. Zertako uska mintzatu behar gia. En fait, heben nahi baduzu gai eskolan, baduzu giltza sumait, ikasten duzu gaizak aski simple, justut astapenin, heben bezala. Eta geho hausarta izan behar da, zerren duzu mintzatzez ikasten dugula. Ez badugu mintzatzen kurtsotik kanpo, ez dugu sekulan ikasten. Geho, problema da, ez dela aiza, zerren ez da aiza sumaitek errandie hitzak ez dela jiten, beste sumaitek erraiten die ahalke diela, eta erran behar da, ungu amena, ez dela beti egokia, kanpoko jentek ez dizie beti laguntza emaiten. Ordin, hortakoz ez gia usu hausart, eta egin behar duguna duzu hoi depasatzia, ene ustez. Erraiten deizut eder dela. Bon, biziki untsa, izigarri untsa da. Ene ustez, badia gaizak aizatzen diela duzu haurek ikasten diela. Oai badugu haur hanitz ikasten nahi, euska ikasten nahi edo ikastolan edo eskola bidunetan. Eta hoi ene ustez zabaltzen du. Eta adibidez ikusten dugu talde hartan baduzu guraso sumait, aitetama sumait, ama d'ailleurs. Eta haientako aizago da hen haurek ilan hasten ahaldia mintzatzia, eta mentuz aizago duzu. Eta geho orokorki gaizak aldatzen dira, ikusten dugu gaizak aldatzen dira. Adibidez, jiten badia idazkaiak edo atzemak jiten badia euskaen ikastia, erran nahi du, hen jabek, edo erriko etxiak edo beste zerbait izaten ahalda, badiela nahi kuntia, euska sarrastia, hen egit. Adibidez, talde hartan, baduzu idazkaiak edo atzemak erroi erran nahi du, erriko etxek nahi dela euska baliatzia erriko etxean, egunozko bizian. Eta hoi gaiza hun baduzu, marka hun baduzu, eta gaiza berri bat. La deugen delegatu, iru juli salgitzen egiten behidie pastoala horten, eta... Ziek, komprenitu duzieia. Maitenak kontatu dina, ez duzie komprenitu? Ordian egin gehi hoi herri alkargoak abiazidu. Herri alkargoaen helbu eta ibata heben elhebitarzunaen sustatzia, euskaen sustatzia. Eta bai ete instituzionien barnian. Ordian guetako beharrezkoa zen.
edo nahi gynukian, kargulantak, euskaz ikasteko pada ikuken zen eta euskaz mintzatzeko pada ikuken zen ben lanian. Hortan, ordien, hoi egiten die ben lan denboaen barne. Eran nahi baita, euskan ikasten haidien denbo hortan behar diela ordezkatuik izan. Eta azken bi urte horietan, untxibili da, behar da gutienez 5 jentetako talde bat muntatu. 5 tenpetik ez da maiten nahal sobea, gizaz ez da egiten nahal ikaste 6 urs bat. Eta ikasaldi hoik, Sibeuko gai eskolak emaiten tutu, arren nahi dut eran, zen eta baita duda bat heben euska ikasten delaikan edo jakasten delaikan, Sibeutarrez ikasten die eta Sibeutarrez emanitia eskola hoik.